Kaixo, gaurkoan tonifikazio saio bat egingo dugu. 2 ur botila edo esne kutxa edo nahi duzutena beharko ditugu edo 2 pesa. Geroago erabiliko ditugu. Oraintxe berotzen hasiko gera eta pixka bat denetarik lantzen saiatuko gera. Venga, ba. Ondo, ur pixka bat edan, eta hurrengora.
Vale, va, zankadak eta sentadilla. ¿Ves? Hasiko gara belaunak gora, eta gero erkoak atzera. Va! Gora belaunak! Atzera erkoak! Vale, ura, eta hurrengoa. Madre mía. Diga, Venga, honetarako, bi botilak behar dituzute, nik ura hartuko eta adibidez. Daukazutena, esnea, ez du importa. Lurrean utziko ditugu. Pixka bat presionatuta. Bagoaz bera. 3, bat, bizkarra zuzen. Vale, ireki. Hop. Normala baina gorago ez. Ireki eta bagoaz. Horko altxa, bat eta bat. Txantzakatu. Eta izurria beran, sentadillan. Ez egin rebokeri, gorpuzalea.
pepsa landu behar dugu. Hanka pixka flexionatuta. Deno bezala. Ba. Orkoa gora. Hori da, benda. Respira. Hop. Orkoa gora. Iturrialean. Bizkarra zuzen. Sorbalak erlazatu. Bale, botillak utzi, eta hurrengora goaz. Besoekin jarraituko dugu, baina materialik gabe. Pixka bat lesionatuta, besoa luze, eskuak, goraka. Bat, poli. Bale, lurrera goaz, esterilla edo alfombra bat edo toalla bat edo hartu. Eta abdominaletara goaz. Hemen jarriko dut hobeto ikusteko. Bale, ba.
ipurdiarekin hasiko gera. Hop! Eta bera. Gora! Ipurdia igongi eta estutu. Ba, simplea. Bat. Bat. Hiru dira, rebote bat. Bi. Hiru eta bera. Bat. Bi. Hiru eta goian gelditu. Bizikleta. Bat. Bi. Lau. Bost. Sei. Zazpi berriro. Venga, ánimo, berriro. Gora goaz. Hop. Eta bera. Hop. Azkena. Bat, hasiera. Hori ipurdia gora eta fuerte. Abdominal simplea bat. Hop. Txikia indarra abdominaleta. Besoak irekita. Hiru dira. Bat. Bi eta hiru. Bera. Bat. Bi. Hiru. Bera. Bat. Bi. Hiru. Bera. Bat. Bi. Goian gelditu. Eta bizikleta. Bat. Bi. Lau. Bost. Sei. Hori da, ufondoa, belaunera. Segi. Bat. Bi. Hiru. Lau. Bost. Sei. Zazpi. Bale. Bat. Gora goaz. Hop. Eta bera. Politi. Hop. Golperik gabe. Gora. Eta bera. Gora. Saiatu hor gelditzen. Mantendu. Mantendu. Oso ondo. Bale ba, azkenengoa gelditzen zaigu. Tabat. Tabat, plantxena, bale? Plantxa ezberdinak egingo ditugu, eta gero ja pixka bat luzatuko dugu. Venga, simple, mantendu. Ipurdiabean kontuz, horrez, barrura. Oso ondo, urrengoan, hemen gaudela, 80 gradutan jarriko gera, lurra ikutu gabe eta luze. Bat, eta luzatu, ipurdia igo gabe, hanka 80 gradutan, lurra ikutu gabe belaunekin. Hori da. Oso ondo, urrengoan, horrela jarriko naiz ikusteko, ikutu behar dugu kontrako orpoa. Ba!
Urrengoan, hemen gaudela, kontrako oinaikutzea eta berriro bera. Bestearekin, bat, eta bera. Ez gelditu ipurdiarekin goia, bera. Bat, eta bera. Bat, eta bera. Bat, bera. Hori da. Vale, lehenengoa, plantxa simplea. Prest, vale, ba. Hop. Bukondoak sorgalden altueran. Osondo, urrengoa 80 gradutara goaz. Prest, bat, eta itzuli. Bi, itzuli. Osondo, orpoa ikutiko dugu kontrako oin puntarekin. Prest, ba! Ez zigo ipurdia gora. Osondo, azkena, eskuarekin oinaikuntzera goaz eta plantxara. Baua, bat, eta bera. Bi, ongi jarri, eta banoa. Bera, hop, eta bera. Bale, luzatu ingo dugu pixka bat. Buruz gora jarri, esterillan, belaunak bezarkatu. Belaunak bezarkatu eta alde batera eta bestera, bizkarra masajeatu. Bi eskuekin, bi oinak hartu, eta tira gora. Ez batzate iristen hemen atzetik heldu. Saiatu hankak luze. Belaunen atzetik heldu, mantendu hor bat, bi, eta hiru. Hankak lurrean luzatu, besoak luzatu, arnas hartu, tira eskuetatik entrainetatik, eta gehiago zinezutenean, arnasa bota eta gorputza erlajatu. Berriro arnasa hartu, tira alik eta gehien, eta arnasa botatzean erlajatu. Alde batera begira jarriko gera, belauna saiatu atzera eramaten eta orpoa ipurdira. Beste aldera berdina. Orpoa ipurdira, belauna atzera. Eskuak esterillan eta gorputza gora. Ipurdia orpoetara, besoak luze,
tira eskuetatik alik eta urrutien, ipurdia ongi eserita orpoetan. Lauakatan jarriko gera, eta eskubiko hankarekin pausu luze bat. Tira aurrera, oina beti belauna baina aurrerago, tira, eta bakarrik oso baldin bazaudete atzeko oina gora. Bestela hemen gelditu. Atzeraino goaz, atzean eseri, eskubiko oina hartuko dugu, bestea flexionatuta daukagu, arnasa hartu, eta botatzean gorputza erortzen utzi. Ezkerrarekin berdina ingo dugu, eskubia flexionatu, ezkerra luzatu, ezkerreko oina hartzea jun, arnasa hartu, eta botatzean erortzen utzi. Berriro lau hankatan jarriko gera, eta oraingoan ezkerreko hankarekin emango dugu paso luzera. Ezkerreko hanka, oina belauna baina aurrerago, orain tira aurrera, eta oso eroso baldin bazaudete atzeko oina gora. Erdia, eskuak sorbaldaren altueran, belaunak aldakaren altueran, arnasa hartu barrura, burua eta ipurdia sartu, bota, hartu, bota, hor gelditu, oin puntak lurrean jarri, eta salto baten ubera goaz, piramidera. Eskuekin oinetara pausu txikiak eman, kondoak heldu eta txikia poliki lurrera golpea. Besoen pisua erortzen utzi, eta poliki borobiltzen gorakagoaz. Goian zutik, oinak aldakaren altueran, pixka flexionatuta, ipurdia barrura, sorbaldak atzera, aurrera, eskubiko besoa aurrekaldetik, atzera, kontuz ipurdiak barrura sartu, ezkerra heldu, ezkerreko beso aurrekaldetik, eskuak heldu, tira aurrera, begirada sabelera, txepatera, besoak atzera, igo pixoa goraka, pular batera, burua diagonalera, bestera, erdiak gelditu, askatu, arnaz hartuko dugu, bota, azkena, eta erortzen utzi. Oso ondo, mila esker.